Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Eta gaurkoan Hurbileti saioarekin jarraitzeko idazle bat izanen dugu gonbidatu berezi moduan, Aingeru Epaltza, arratsaldean eta ongi etorri xaloa telebistara. Bueno, aurpegi ezaguna dugu gaurkoan hementxe eserita, konta iguzu pixka eta Aingeru Epaltza, noiz jaio zen, ze lekutan eta nun pasatzen nuen zure urtzaroa. Bueno, ni 1960an sortu nintzen hemen Iruinen, eta bueno, haurtzaroa eta nire bizitzarik hori bizitzako zaterik handiena Iruinean pasatu izan dut. Haurtzaroa, bueno, egia da ama Lizarrakoa dula eta orduan udak eta uda unitz bederen eta denbora luzez gainera orduko udak oso luzeak baitzaten baitziren pasatzen genitula Lizarran. Amaren etxean, amaren. Eta gero aita Iruñekoa da, Iruñekoa zen. Baina bazituen familia, bazuen familia iparraldean. Orduan ere ba bueno, pasatu izan ditugu uda parteak ere agundiak iparraldean. Zera Altxu izeneko herri batean. Ustaritz eta Kanbo artean. Beraz hor saltoka, ez? Iruña, Lizarra eta iparraldean. Eta iparraldean, bai. Eta, ez da gaitnik nire haurtzaro zoriontsua. Batez ere, Lizarrako denboraldiak, Lizarran egiten genituen denborak, niretako zora harriak izaten ziren, ba genuen etxe bat baratze handi batekin, bazuen frontoitiki bat gainera. Eta batzen, bueno, piscina gisa balio zuen alako zera txiki bat, alako uharka txiki bat, eta netako ikara harria zen zera han ibiltzea, ez? Eta batez ere askatasun hori, gero nora nahi ateratzeko plazara, herriko plazara ateratzeko askatasun hori, zinera joateko arratsaldeko hiruetan, zera bospez eta eskuan genula zinera joatea. Bueno, ez da, nire hori netako arrunt oroitzapen ederrak dira, alde horretatik. Ze jolas dituzu buruan, garei hartakoak? Ni oroitzen naiz, zera, ni batez ere gutan, niri guztiak zitzetan bakarrik jolastea. Gehien bat, 10 urte bete arte nik uste dut, 9 urte bete arte hor bakartia nintzela, gustatzen zitzaidan nire kasa abenturak edo imaginatzea. Ni oso zalea nintzen abentura pelikulekin eta liburuekin. Eta arrontzaletu nintzen eta orduan nik nire abenturak eta imaginatzen nituen. Eta gehiago gu 7 senide gara. Eta zera, anaiekin eta jolastea baino gehiago gustatzen zait nire kasa ibiltzea. Gero ja pixkat hori aldatuko zen, baina bai, gero nintzen arrunt kirolzalea garai hartan. Handitan zer izan nahi zenuen? Aurra zinenean zure burua orain txe bertan zure lanbidean kokatzen zenuen? Nik berehala erabaki nuen zera idazlea izan nahi nuela. Nik ustut 7-8 urte bete orduko ja erabakia nuela, eta gaina nik uste dut jakin erazi nirela gurasoei. Zera, idazlea izanen nintzela eta idazle izanen nuela, eta liburuak idatzen nintula. Beraz, goiztiarra, ez? Bai, eta gaina nire lehenbiziko liburua, komatxion artean, zera, 8-9 urteetan idatzen nuen alako zera bat. Eta erakutsi nien gurasoei. Eta lagunek zer esaten zizuten zure lanbide horren inguruan? Ba, beha, ez dakit ez ginen mintzatzen. Nik uste dut lagunekin aurra zarelaik ez zarela etorkizunaz mintzatzen. Ni bederen ez dut gogoan. Mintzatuko ginen biharamuneko konturen batez. Etorkizun hurbila, ez? Bai, edo ikasketekin ikusteko zuen zerbaitekin, baina
Hori, nik uste elkarri ez genizkion olako goza kontatzen. Mm-hmm. Bueno, aurra zinela garbi zeneukan idazlea izan nahi zenuela, baina pixka bat beranduxeago zer ikasi zenuen, zer erabaki zenuen? Bueno, nik batxilergoa inuen eta berehala erabaki nuen, nik gurasoei aitari edo galdetu nien, nik uste. Bueno, eta non ikasten da idazle izaten, non daude idazle izateko ikasketak. Eta orduan, aita zenak errantzidan egolako ikasketarik etzegola. Eta orduan bertze zerbait pentsatu beharko nula. Eta orduan, ohartu nintzen, idazletzatik edo hurbilen zegoen ikasketa edo lanbidea. Zika, ere esplikatu zidaten, idazlea izatea etzela lanbide bat, hori gehien bat afizio bat edo izan zitekeela, baina lanbidea zaletasun bat, ez? Baina lanbidea ez. Eta hor da, bueno, eta non baiteko iso, eta kazetaritza. Eta za, kazetaritzak, bueno, bazuela, idazletzaekin edo horrekin edo bazuela zer ikusia. Eta orduan erabaki nuen, arrungoitz, guztu eta mairu amela urtetarako erabaki nuen kazetaritzek astea. Eta, bueno, gurasoi jakinatzen nien, eta orduan, nik uste eta aitak berezekin begiratu zidala, zera erronez, bueno, izanen duk aldatzeko oraindik gaztea jaiz, eta izanen duk aldatzeko denbora. Enuen iritzi aldatu, batxilergoa garen bukarako kurtsoan, berriz ere, berretxin nuen, nola baitaren nire erabakea, kazetaria izan nahi nuela eta kazetaritzek hasi nahi nuela. Eta nik uste saiatu zirela ideia hori burutu ikentzen. Batez ere, pentsatzen zuten ez zuela aterabide profesionala handirik izanen. Eta gainean nik uste aitak bazuela, aita zenak bazuela ere kazetaritza, lanbideaz ez zuela oso iritzi honik. Ere nik uste, momentu horretan frankismoan bizi ginen, Franko hil berria zen hori egia da. Eta orduan berak ezagutzen zuen kazetaritzea zen, nola baitere, agintariek edo agintzen zutenek zer erran edo zer nahi zuten iritzi hori edo nahi hori paperetara eramaten zutenena. Eta orduan ez zuen iritzi ononik. Hala ere, kazetaritzik hasi nuen eta kazetari bilakatu nintzen. Beraz, oroitzapen dituzu gazte garaikoak, Iruñan ikasi zen? Ba, Iruñan ikasi nuen, saiatu nintzen, egin nuen saio bat kanpora ateratzeko, zitzen sobera gustatzen, Opusko Unibertsitatean edo Opusen Unibertsitatean ikasteko ideia hori. Baina orduan kazetaritza fakultate bakarrak, Eger Leioako fakultatea etzen existitzen, Euskal Herriko Unibertsitatea etzelako existitzen, bertzak bertze. Eta orduan, momentu horretan zeuden fakultate bakarrak ziren Madrilen eta Bartzelonan. Eta gero gainera, Anai Zaharrena joana zen kanpora ikastera, eta orduan etxean erabaki zuten batekin aski zela, ja beharrena ja gastu handia zela, eta gainera Iruña baldin manuen etxe ondoan, zertan joan, hori nuela zertan joanik Bartzelonara edo Madrila ikastera. Eta orduan hemen gelditu nintzen, horrek abantailak baditu, baina desabantailak ere bai. Orduan, nik gazte denborak nola oroitzen ditudan, nik apezen ikastetxe batean ikasi nuen, eta badaki jendau nintzek oso arrunta izaten da, apezekin ze gehizki eta ez dakiz zertak izan, ikusi, nik arrunta horretzepen honak ditut, gainera. Eta baita, bazien apez eskuindar, fasista eta zerak, eta olakoak bazien, baina bertzelakoak ere, baditut gogoan, eta nik uste dut
bazirela apezagua azken batez Iruñeko gazte edo nerabe burgesa ginen, klase hartaineko jendea, eta apez batzuk edarki arduratu ziren gure egan kontzientzia soziala pizten. Eta hori benetan eskertzen diet. Eta gero, ezken ikustu, tamabost, tamasei, amazazpi urtetan, jaia behartua zaudela ongi pasatzera. Eta ni benetan orduko oroitzapenak dira, ba ez dakit berradazi hortuko ninduten, eta behin baino gehiagotan joko ninduten, baina nik benetan gogoan dudana ez da hori, baizik eta nire lagunekin eta pasatzen dituen orduak. Eta zeiten genuen, eta nola ibiltzen ginen. Eta ginen zera konkilokar batzuk, de zerebratu batzuk ginen erabatekoak. Baina, bueno, ez dakit... Ongi pasatzen zenuten, eh? Oso ongi pasatzen genuen. Osei, gazte errebeldea izan zara? Errebeldea, bai, errebeldia puntu bat, baina izan, nik uste dut izan dut, bueno, alako, baita garai hartan alako militantzia txiki edo eta labur bat, baina niri gehiago gustatzen zitzen juerga eta parranda zera konpromiso politikoa baino. Eta orduan, eta gehiago guztan zintzizkian neskarek zehazatzen baino. Eta orduan, zera, ba, ez dakit, nik gainera beti danik izan nahiz oso franko tiratzailea. Ez zei guztatu, ez zei tinez guztatu konsignen kontua eta hildo batzuei jarraitzea eta nien beti oso... Zure bolara ira. Ba, nien ere kasakoa nahiz, eta nire gixakoa eta gustatzen zait nire gisa ibiltzea, baita zer pentsatu behar duan eta zer ez duan pentsatu behar. Orduan, garai hartan bere ala nagusitu zitzizkidan bertzelako interes batzuk. Eta bertzelako interes horien artean ere literatura zegoen. Osongi, etxetik kanporen izan zinen. Ni berandu, zera hemen ikasi bai nuen. Orduan, zera ni lanean arrunt goiz hasi nintzen, 19 urtetan hasi nintzen lanean. Zera, bueno, 19 urtetan ez barkatu, 17 urtetan hasi nintzen lanean, euskazko klaseak ematen. Ausardia behar da, 17 urtetan, ni baino... Dezente zarragoak ziren ikasleen aurrean jartzeko, bueno, ausardia, edo buru gabekeria, nik benetan hori ikusten dudanean, baina, Jesus Maria, nola usartzen nintzen, nik hain guti jakinda, bueno, euskara banekien, aita euskalduna nuelako, eta, bueno, izeba bat beti saiatzen zen, guri, bueno, gu pixkat edo alfabetatzen, edo txeku euskaratik aparte, zerbait gehiago izan genezan. Eta, baina, azken batez, pedagogia zen nekien deus ere, eta gramatikaz, eta zeraz, eta nekien deus ere. Eta orduan, deus ere jakin gabe, klariona hartu, eta zera, eta nia, ingeruna, izu, ez dakiz, irakarri dut, oi, ba, benetan ausardia behar. Dio horretzen ez, nik uste dut, lehenbiziko urtean bederen nire eskutik pasatu ziren guziek nik uste dut aldein zutenak, no? Ez zuten nio zan dik ekasai. Gero egia da, nik klaseak ematen, euskazko klaseak ematen segitu nuen hainbat urtez, eta gero, bueno, badut, ez dakit, satisfakzio edo zer hori ez ikusita, nola batzuek denak enituen usatu, eta batzuek benetan ikasi zuten. Ez dakit, niri esker, bueno, edo, bueno, ni hor egonda ere, ez, tartean egonda ere. Eta gero, gainera, hori, 19 urtetan, hasi nintzen, orduan, deia egunkariak estafetakarrikan bazuen zera alako egoitza bat, eta hemen Nafarroako edizio bat ateratzen zuelako, eta orduan hasi nintzen, hartan lanean, sartu nintzen uda batean, pixka bat praktikak edo egiteko, edo bekario gisan, ez eta orduan bekario hitza etzen erabiltzen, eta gelditu nintzen. Errantziaten, praktikaldia bukatuta, irailean, ia segitu nahi ote nuen arratsaldez joaten. Orduan, oso
ez dakit oso egutegi edo egutegi, zera, lan ordu trinkoak nituen, ze goizean joaten entzen unibertsitatera. Arratsaldeko lauretarako joaten entzen, bai, praktiketara edo hori, hortara lanera. Ateatzen entzen sortziretan, joaten entzen ziztu bizian, zera, euskaltegira, eta ematen dituen euskarazko klaseak gaueko 10ak arte. Ateatzen entzen, pote bat hartzen genuen, 11 kaldera ailegatzen entzen etxera, zerbait afaltzen nuen, eta hasten entzen ikasten. Orduan, etalare... Orduan falta zitzaizkizun, eh? Bai, bai, bai. Egunean. Etalare, ez dut gogoan, barkatu, ez dut gogoan, hoi, karagarri nekatzen entzenek, zer den gaztizatea. Eta azkenean, noiz erabakitzen nuen etxetik joatea? Bueno, nik erabaki nuen, ez nuen nik erabaki baizik eta zera karrera bukatu nuen, eta prinsipioz, bueno, nik deian segitu behar nuen, ez bakarri prinsipioz segitu behar nuen, baizik eta ezke, momentu horretan bilakatu nintzen, hainbat karambola direla medio, deiako, ebengo, delegazioko burua. Eta ere, kasu horretan, zera, nituen, nire azpian nituen gehienak ere, ni baino zerragoak ziren. Baina ni, eta bi urte, hau da, gazte bukizu bat, eta hango burua, eta bortz sei lagunean jefea. Oso karambola bat izan zen, batek utzi egin zuen, bertzeak utzi zuen, ez dakik zertak izan, eta nortzen denbora gehien zena zeramana, ba, momentu horretan, ni. Eta orduan, prinsipioz horrela ditzeko nintzen, eta orduan, batean, aleatu zitzen lagun batek edo egunkarian irakurriko nuen, hasiak zirela Euskal Telebistarako jendea hartu nahian probetarako, eta zer, eta egin nuen pare bat dei, bidali nuen mezuren bat, eta zer, eta batean deitu ninduen, deitu ninduten gazteiztik. Eta deitu ninduten gazteiztik, eta deia zen, bihar maleta prestatu eta bihar goizeko 8etan egon adi halako toki batean autobus bat pasatuko baita eta bagoaz Alemaniara. Eta orduan dinda, bai ez eta abiatu nintzen eta sartu nintzen Euskal Telebistan. Orduan noiz joan nintzen etxetik? Ba egun hortan, hau da bihar amunean. Egun batetik bestera. Joan nintzen bi hilabete zibili ginen Hamburgon, Alemanian, ikastaro bat hartzen. Ikastaro hori ere zen aproba gisa. Eta orduan bukatu eta ontza eta barnean. Eta ja, lehenbizi pare bat hilabete Donostian, hori bueltan, eta gero Euskal Telebista, eta gero Euskal Telebistaren lehenbiziko goitzara, Durangora. Eta orduan, hasi nintzen Durangon bizitzen. Gero handik urte betera, bidali nuen duten, korresponsal Gasteiza. Eta orduan ere, joan nintzen Gasteizera bizitzen. Eta hor bizitzen nintzen, hiru urtez. Momento batean, zera, izan nuen Iruñera itzultzeko. Ara joan nintzelaik, nik beti izan nuen Iruñera itzultzeko asmoa. Eta izan nuen aukera Iruñera etortzeko. Zera, orduan Navarra izeneko unkarira, eta itzuli nintzen. Beraz, leku batzuetan ere gondur zara bizitzen, ez? Iruña zain. Bai. Zera, Donostian bola atxiki bat izatzen Donostiakoa. Durangon ez barkatu, Jurretan. Gainera, orduan Jurreta Durango zen, baina gero udal, aparteko udala, eratutzetan. Ez Jurretan, baina, bizitia Durangon egiten genuen. Eta Bilbon ere, maiz, joaten ginen Bilbora. Lana eta bizitza uztartzarena nola egin dituzu zure bizitzan? Lan egin bizitzeko, ala bizi lan egiteko? Hasiera batean, nik, bai, lehenbiziko urtea, kazetaritzan enbilenean, bai zela, jaia bizitzea, lan egiteko. Bai, ez, aipatu eguzuna gati. Bai,
Zen alako sentsazio, bueno, kazetaritza lana, nik uste dut, arrunt xurgatzailea dela. Behar zaitu denbora guztian, eta gainera, ateratzen zarenean ere, hau da, ez dago deskonexiorik. Edo nik betzat, ala bizi izan nuen, zera bukatzen nuen lana, edo, bueno, ero gainera, kazetaritza lanak, bederen nik bizi izan dudanak, nik badakit, bueno, badela bertzelako kazetaritza lan bat, baina nik bentsat bizi izan nuen kazetaritza lanak ez zuen ordutegirik, ez zuen ordutegi finkorik. Bazenekien noiz hasten zinen lanean, baina ez zenuen jakiten noiz bukatuko zenuen. Orduan, bazegoen kontu hori eta gero, hori nola baitere lana etxera eramaten zenuen. Lana etxera ze ari zinen, ni oroitzen naiz, adibidez, asteburu batean, ez, asteburu batean, larun batean, Iruñean paseatu, zerbait, bat batean zerbait ikusi edo zerbait gertatzen ari zela ikusi, eta berehala edo gelditzen nintzen, egunkarirako zerbait egin behar ote zen, nahiz eta nire bestauna izan, nire jai eguna izan. Edo joaten nintzen, orduan mobiliketzen, joaten nintzen kabine batera eta egunkarira, ba nuen ardura hori egunkarira ditzeko, eta uste dut zerbait gertatu dela karrostertzeron edo ez dakindon, ze momentu horretan ikusten ari nahiz ambulantziak, ez dakizertak, eta deitu iten nuen. Zergatik, bueno, ba, momentu oro nisentitzen nintzen, kazetari nintzela, ba, bueno, ba, egunak dituen ordu guztietan. Eta ezin nuen, oso zaila zitzaidan, zera, deskonexioa, erabateko deskonexioa. Orduan bai, gainera, batez ere Iruñera itzuli nintzenean, zekau, kanpoan bizi zaileek, baina, bueno, Iruñera itzuli nintzen, ja izan zen, bueno, nire bikotekinaren bizitzeko, nire maztearekin bizitzeko, azken batez ezkondu berria nintzen. Eta orduan, ja, bueno, Gasteizen hor libre biltzen nintzen, gauaz atere behar baldin bagenuen, bertze kazetari lagunekin eta ateratzen ginen nireko zei gabe. Zer diferentea, hori Euskal Telebistarako lanean ari nintzela. Gero hemen egunkarirako, batez ere ordutegia mortalak izaten ziren. Eta gero, asteburutan ere, bi asteburutik batean lan egin behar izaten nuen. Orduan, nik oso gero gainera alaba etorri zen, eta niri oso gogorra egiten zitzaidan, zera, igande batean familiaekin bazkaldu, zera presaka eta arratsaldeko lauretan redakziora uhartera joan eta hortik atera igual gaueko 10 erditan edo 11etan eta txegailegatu eta jakina alabai alabo zera emaztea jagoean ez dakit egiten zitzaidan ikaragarri gogorra. Orduan bai banuela sentsazio hori lanerako baizik nintzela bizi. Eta, bueno, nik uste dut, momentu horretan hartu nuela erabakia, gainera egunkaria, etzebilen ongi, hasiak ziren, soldatak espagatzen, asanbladak, ez dakizer, eta buf, oso jende honitzek ezagutzen duz urrunbile hori, ez da, gaur egun zer den lan bat kolokan egotea, eta zer den ziurgabitasuna, eta zer den lan egitea deusen truke, zera, soldatarik eta jasiz zirilako zezpahatzen. Eta momentu horretan, bueno, zera ikusi nuen edo jakin izan nuen, oposizio batzuk bat zirela Nafarroako gobernuako euskarazko itzultzaileak eskatzen zituztela. Eta, bueno, aurkeztu nintzen eta hor sartu nintzen, eta bizia erabat aldatu zen. Orain itzultzaile lanetan zaude, gustoko duzu zure lana? Ni batez ere, ikaragarri gogoko dudana da ordutegia.
zera, arratsaldeko iruretan edo irurak eta laurdenetan hor badugu ordutegi malgua, baina nik normalean arratsaldeko irurak eta laurdenetan bukatu iten dut. Eta bueno, horrek ematen dizuna askatasuna. Askatasuna, izun zen ere, bizi propio. Hori, egun aprobetsatzeko eta bizi propio bat izateko. Eta hori benetan eskertzekoa da, gero eskertzekoa... Lana, itzulpen lana polita da. Itzulpen lana polita izan daiteke nolakoa den itzuli beharrekoa. Ni denbora luzez izan naiz Nafarroako aldizkari ofiziala itzultzen. Eta nik ez dakit gauza aspergarriagorik dagoen munduan. Baina, benetan aspergarria delako, baina, bueno, zera, azken bat, gero, momentu batean automatismo batera lehatzen zara, eta oso neurona gutxi gastatzen duzu. Eta hori abantaila da, ze, klaro, gero eta neurona gutxiago gelditzen zego, eta hor oso gutxi gastatzen bat dugu, baina gauza hondia da. Baina, gira da, aspertu iten zarela. Orain aspaldi honetan bertzelako gauzak itzultzen ibiltzen naiz, eta, bueno, neurona gehiago gastatzen dut, baina nik uste dut, gustora ona bilela alde horretatik. Baina nik uste dut hori, bueno, gero euskara lanabes izatea ba gauza handia da, ze horrek gero bueno, nire dortzez. Gaztelaniatik euskarara. Bai, normalean gaztelaniatik euskarara, baina batzutan ere euskaratik gaztelaniara. Baina bueno, euskara baldin bozu lan tresna, bueno, horrek ere ba, gaituago egiten zaitu bertzelako gauzak idazteko momentu. Eta ordan literatura, nik uste dut, bueno, egia da, bueno, zera itzulpen ofizialaren edo euskera ofizial horren hori ez dela eredua, gero literatura egiteko, da antieredua izatekotan, ez da? Baina bueno, gauza baliagarriak ere badirela gero idazteko momentuan arintasun hori eta trebezia hori, ba, bueno, ematen dizu. Urteak pasa dela bizitzaren ikuspuntua aldatu zaizu? Nik uste dut baietz. Bai, nik uste dut baietz. Garai batean bizitzari buruz ikuspegi hartxiagoak edo izaten itula. Eta orain ikuspegi zabalagoak edo baditu dela. Bizitzak nik uste dut hau nintzera kasten dizula. Nik zera, nik ez ditut gara izarrak miresten. Nik neure burua orain maiteago dut, lehenago, hombre, maite dut, zera gustatzen zaite argazkitan eta argazkizarrak eta ikusi ditu delaik, ba, bueno, zer, bueno, hile gehiago izatea gustatuko litzaidak, zimur gutxiago, zera, baina nik uste dut pentsamoldeari dagokionez eta bizitzean ikuspegiari dagokionez, nik uste oraingoarekin konformea ona hola. Azken batez biziak gauza honetzerako usten dizkizu eta normalean onerako izaten diela. Hola xera. Bueno, horkoan ingeru, hementxe eseri zaitugu idazlea zarelako, aur garaiko ametsori ba, egi bihurtu zenuelako. Konta eguzu pixka bat, noiz hasi zitzaizun idazle izateko grin hori, gogo hori, noiz pentsatu zenuen, bueno, idazlea izan nahi dut, eta ja, oso goiz hasi zinen gainera liburu bat idazten, ez? Zortzi, bai, bueno, nire oso goizera hori, errandoan bezala, goiz, arrondu goiz. Zartu zitzen, bueno, nik uste dut hor badela imitazio, zera bat. Nik bere ala gugu izan genuen, zortea izan genuen, etxean, aita arrunt irakurtzalea zelako, familia orokorrean, izebak eta arrunt irakurtzaleak ziren. Ama ere, ama, ez dakit bera gaztetan izan dut zen, baina gero bilakatu zen. Bilakatu zen. Eta orduan, beti liburuen artean ibiltzen ginen. Orduan zera, ni hori itzen naiz, nola, lehenbiziko, nola, zizan zen eretzat, pasatzea
liburu irudidunetatik, irudiak zituzten, liburuetatik, irudirik gabeko liburu batera. Hori izan zen niretzat, baina gainera nik uste erronka bat zela izan zela niretzat, eta bapatean lortu nuela halako liburu bat irakurtzea. Hau da, helduek, pertsona nagusiek irakurtzen zuten bezalako liburu, irakurtzen zituzten bezalako liburu bat irakurtzea. Eta orduan, bueno, imitazioz, momentu batean segurazki pentsatu nuen, bueno, ba, zera halako liburuak baldin badaude eta baldin bada jendea halako liburuak idatzi dituna, ba, nik zergatik ez. Ez bada, gutxot erraten den hori ez. Azkene, zuk irakurtzen dituzu gauzak eta momentu batean zerbait buruatzen zaizu. Eta zuk irakurri nahi duzu, buruan daukazen zerbait. Eta, azten zara liburuak irakurtzen, gustatzen zaizkizu, baina ez duzu aurkitzen, berra da buruan daukazun hori. Eta orduan, irakurri nahi duzun hori. Eta momentu batean, claro, ezin aurkituz, eta azkenen abakitzen duzu zuk zer horrek. Zerratik ez duen ikegingo, ez? Bai, hoxe, neonek idatziko dut. Eta, nik uste, talako prozesu bat dela, eta, bai, goiz hasi nintzen, gero, ba, gauza tipikoa hasi nintzen, oso zera egunkari bat edo zera idazten, ba, amalago edo oso gauza nerabea, ez, eta orduan ere, poesia batzuk idatzen dituen eta halako zera batzuk. Eta gainera momentu batean, 17-18 urtetan erabaki nuen, zenik erderaz idazten nuen egunkari hori. Egunkari hori euskeraz idatzi behar nuela. Hori izan zen halako erabaki kontzientea 18 urte inguru edo inguru hortan edo hartu nuena. Eta bueno, hasi nintzen euskeraz. Eta orduan, ja, hasi nintzen, ja, lehenbiziko ipuinak idazten, eta, bueno, eta horrela etorri zen, gero kasualitatez ere enkargo bat etziaten antzerkilan bat idazteko, idatzi nuen, eta berehala hasi nintzen lehenbiziko nobelarekin. Uztakit, gauza batek bertzeak hartzen. Alako, bai, alako izaten da alako kate bat. Hartze dituzu erabakiak, hasiera batean gero hartze dituzu ba, kolpeak. Zuk horretzen ez, nik ba nuen ipuin bilduma bat, zera alako literatur sariketa batera aurkeztu nuena, eta ez dakiz erratik, bueno, igual, eta bi edo, eta hiru urtetako ez dakit, bueno, ausardia eta ez jakintasuna. Baina pentsatzen nuen, ere ipuin horiek ikaragarriak zirela. Eta hain onak izanik, jakina, basaria emanen ziatela. Eta ziaten eman. Eta ziaten eman. Eta hor da, benetan, gelditu nintzen, harri eta zur, eta pentsatut, ba, segurazki, epain baian, egonen zela norbait gorrotatuko ninduen, eta halako gauzak ez pixka bat zera hori suspenditzen duten ikarle txarra bezala, ez? Ba, ez ba, irakasleak enau maite edo halako zera, ba, eta nik momentu horretan halaxe pentsatu nuen. Gero, ohartu naiz, ba, oso puin txarrak zirela. Baina, bueno, baina, ongi etorri zitzaidan, probatzeko, ez? Azken batez, nik usteot idazleak behar dituela urratsak egin. Nik usteot inor ez dela 16 urtetan eta bat batean zerbait idatzi eta ikaragarria izatea oso zaila da. Bada jendea lehenago plazaratzen dena. Bertze batzuei ba, urteak edo kostatzen zaizkia, ez? Urteko lana izaten da bat batean. Baina, bueno, urrats batzuk. Eman behar dira, pauso batzuk urratu behar dira, ibilbide bat egin behar da, eta momentu batean, ba ere, bueno, pentsatzen dut ere, kasualitate beti izaten da, zortea hor ibiltzen da. Eta, bueno, sariketa bat irabazi nuen, eta berehala argitaratu ziaten liburua. Eta, bueno, ja liburu bat argitaratu duzulaik, bigarrena errezago argitaratzen dut. Zer eman dizu idazteak? Urte guzti hauetan. Bueno, idazteak eman dit, bueno, netako zaletasun bat izan da, eta ordu franko erabili ditut. Orduan, denbora pasa gisa, nik uste dut bali izan didala. Gero, bueno, ezagun egin nau,
onerako edo txarrerako, bueno, ba, pertsona ezaguna izan naiz. Gero nik uste dut, bueno, ekarpen bat, bueno, nola edo ala, zutakit, erapurra egin dudala edo egiten ari naizela, bueno, ba, euskal literaturaren, euskal irakurlearen, zutakit mesede, hori berra da, zitza hundia izan liteke, baina, bueno, zerbait egiten ari naizela, ordan, bueno, sentsazio bat, bat zerbait egiten ari zaren sentsazioa eta zure lanak, ikusten duzuleek eta zure liburu batek, baduela oihartzun bat, irakurria izaten dela, eta etortzen zaizunean norbait, eta bueno, ba, zure liburu irakurri dut, eta gustatu zait, edo bueno, gauza batzuk, ez dakit, zatzu, bueno, ba, zerbait egiten egin ezela, eta, ez dakit, eta gero, nik uste dut ere, balio izan didala, nire burua hobekio zautzeko. Eta gauza batzuk hobekio zautzeko. Azken batez, literatura ere bada, nork bere burua hobeki ezagutzeko tresna bat, edo bide bat. Eta nik uste dut, horretan lagundu izan. Horretan, bai, gero, bueno, gauza txarren bat ere ekarriko zidan. Ez dakit, ez dakit. Gauza guztiek bezala, eh? Ba, etxairen bat, decepzioren bat, batzuetan zera pentsatzen, ez dakit, idazleok beti badu joera pixka narzisista bat, ez? Eta nik uste dut badugula gure burua den baino hobea dela edo garen baino hobeak garela pentsatzeko joera. Eta, bueno, errealitateak gero bere lekuan, edo gure lekuan jartzen gaitu. Eta batzuetan izaten da pixka bat, ezagut, bueno, hartzen dituzu, bako, kolpetikiak, baina nik uste, bueno, edo zein lanbidek, eta edo zein zaletasunek, edo, erakusten dute. Ba, erakusten dute. Bueno, hori, etza, segurazki etzaigu modu edo niri bintzat, beste, bertze alor batzuetan nabilein jendeari ere gauza bera gertatzen zaio, alegia. Ez dela beti ailegatu nahi duen toki guzitara, ez dela beti, bueno, erronkak, nola baitere, elmuak edo elburu batzuk, ez da, jartzen ditugu edo jartzen dizkigu gure buruari, eta orduan, bueno, igual urrunegiak edo izaten dira. Eta orduan ezin ailegatu horrek halako minen bat edo sortzen dugu, baina bueno, bizitza halakoa da. Ez? Eta orduan horrekin bizitzen ere ikasi behar du. Eta alde horretatik ere, nik uste dut ikasbidea ere badela. Eta alde horretatik ere, literaturak hori ere eman izan dit, eta onerako, gainera. Nik uste dut humiltasun puntu bat ere, matematek segurazkia bat dituta pentsatu humiltasuna, zera arroputzalakoa. Baina nik uste dut zera literaturak humiltasuna ere eman izan, eta paltasun pixka bat nire arropuntu horiek apaltzeko. Ez? Bueno, ez dakit. Ze generotan edo, ze estilotan sentitzen zara erosoen oraintxe bertan? Erosoen? Bueno, nik genero bat baino gehiago landu izan dut, hastian erran dut, antzerkia, novela, ipuin laburra, saioa, zera poesiarekin egin izan ditut, nireak, nahiz eta deus ez dudan argitaratu edo libururik ez duen argitaratu, egin izan dut, intzaintu nire saioak eta nahiz amenka poesiarekin bat idazten dut. Nik egin erran, erosoen niri narratibak. Narratibak sentierazten hau erosona. Nire ipuinak edo novelak idazten, bueno, ez dakit, nik uste dut ez dut burutik galtzen, bertzen uzpeit bertze saiakeraren bat edo idazteko posibilitatea. Baina, seguru, narratiba idazten segituko dudala. Narrazio gintza niri gustatzen zen. Eta hizkuntzari dagokionez,
Zein hizkuntzatan sentitzen zara erosoa bueno, idazteko orduan? Nik euskeraz idazten dut, normalean. Nik nire literatur lan guztia euskeraz idatzi izan dut. Gero kazetaritzan euskeraz, eta bueno, gaur egun gainera segitzen dut kazetaritzan ja kazetari lana, eguneroko kazetari lana hori utzi nuen, baina gaur egun segitzen dut ba, kolaborazioak egiten ba, zutabe egintzan bat ez ere, edo iritzizko artikuluak eta hainbat komunikabideetan. Eta horiek euskeraz eta erderaz, erderaz ere idazten dut noizean benka. Bueno, noizean benka ez ba, nahiko maiz, baina kazetari lanak. Literatur lanak euskeraz baitzik ez ditut idatzi. Eta naiz eta bat edo bat, pare bat gutienez, Neronek itzuli izan ditudan gero gaztelanera. Baina, bueno, ni eroso hiltzen naiz euskeraz, eta erdaraz literatur lanik, ez dut idatziko segurazki, eta ez dut erabat baztertzen, eh? Nik ez dut deus inoiz erabat baztertzen, baina ez dut uste, gainera, ez dakit, bueno, nire literatur hizkuntza euskara da, gero gaztelaniara nire azken liburu gehienak gaztelania zere atera dira gero, hasieran nik itzuliak eta gero bertze batzuk itzultze dituztelako. Eta ni alde horretatik eroso nabil. Ez dut uste gainera batzuek erratuten bezala, zera gaztelania idatzi ezkero, gaztelania zuzenean idatzi ezkero, ez dut uste oihartzun handia horik izanen dukenik. Eta gainera ez dut nire burua hor kokatzen. Orduan horrela segitu. Bigarren atal honekin bukatzeko, duela gutxi Nafarroako ikastolen elkarteak saria eman dizu, ez? Modu berezian jaso duzu sari hau. Bueno, ez dakit nire biografiari errepaso eman diogun. Hortan zera gauzat ez du aipatu, bueno, izan nintzen bortz urtez, bueno, ez dakit aipatzeko zen. Baina, bueno, izan nintzen bortz urtez Nafarroko ikastolen elkarteko lehendakaria. Eta, bueno, hori bilin nintzen, gainera, bueno, lan hori ez da soldatapekoa. Zera, nire buruak orapilatzeko dudan erreztasunarekin, ba, konbentzitu egin duten, eta bertan, eta, bueno, baina horrek, ba, bueno, ordu batzuk eta ardura batzuk, eta lan batzuk egitea eta bat tokatu zitzaidan bost urte. Gero, bueno, duela, bueno, ja gutzi nuen, zera, ja, seme alabak ez ditut ikastolan, zera, beharrik nagusitu diren eta ja beren kasa dabiltzen. Eta orduan, bueno, alaren harremanak izaten segitu dut ikastolen munduarekin. Baina, bueno, bat batean etorri zitzaidan sari, bueno, ba, eskerrona nola baitere adierazteko, nik orduan egindako lanagatik eta gero bueno baita bueno euskal kulturari edo euskal literaturari edo egin diodan ekarpena eskertzeko. Bueno, ba, ez dakit, hasiera batean ja pizkat deseroso utzi nuen sariak. Ba, uste dudalakoz eta benetan gainera zera badirelakoz bertze batzuk segurazki nik baino lan hobea bentzat ikastolen munduan eta ba seguru Nafarroan nik baino lan hobea edo egin dutenak. Eta nik baino lan handiagoa, eta bueno, euskal literaturari bere, eta euskal kulturari bere lana eta bere denbora eskaintzen ari zaizkionak ere ez dira gutxi. Baina bueno, gero bertzaldetik ere, bueno, ba, ilusioa egiten duzu, nolabait ere eskerrona. Gainera herri hontan zera, nik uste kostatzen zaigula eskerrona adieraztea. Ez garela oso trebeak eskerrona adierazten. Eta alde horretatik polita iruditu zitzaidan. Norbaitek, bueno, ikusi, erratea, bueno, ba, zuk zerbait egin duzu. Zerbait egin duzu eta eskertu nahi dizugu. Bueno, alako sari edo omenaldi xume baten bidez. Baina, xume, baina netako arruntunki garri izan zen, gainera, batez ere, hori ikusi nuela jendea, etorri baitzen jendea, ni bat ere espero duena, nerekin
Igual, ni lehendakari nintzen denboretan hibilitako batzuk, eta gero, bueno, urteak pasatu dira, eta momentu honetan ikastolen munduan, ikastolen batez ere ba, goiko agintari edo bueno, zuzendaritza batzordeetan, eta ba, bratzelako jendea dabil, bueno, aixere gazteagoa, eta gau, batzuk, ni lehendakari nintzenean, duela 15-16 urte, zera ikastoletako ikasleak zirenak. Ikasleak zirenak, eta momentu honetan aita ja bilakatu, aita ama, edo bilakatu direnak, eta hor daudenak, eta bueno, beren ikastolen ordezkariak edo direnak. Eta hori egor ziren, eta, bueno, pentsatu nuen, rediez, hauek ere ona etorri baldin badira, gelditzen altziren, beran, Lesakan, Bianan, zera, eta Fallan, Zangozan, gelditzen altziren. Bueno, joan behar dugu Iruñera, aste arte batean, aste arte iluntze batean, dagoen hotzarekin, ez dakiz zer, alako aspaldiko txorimalo bati eman dioten, sarian edo guk gaina jaia ezagutzen ez duena, eta hor zian. Eta niri horrek benetan poza eman zian, eta benetan unkitu ninduen, unkitu ninduen. Bueno, gaur behintzat garbi gauza bat badugu, oso ongi ezagutuko zaitugula. Gizartarekin konprometitu beharra dugu? Bueno, ez dakit beharra, nik niri zaila egiten zait pentsatzea inor gizartarekin ez dela konprometitzen, ez dela engainatzen, engaiatzen. Nik uste dut, bueno, nik nire burua konprometitutzat, engaiatutzat ikusten dut, nola edo ala, gizartearekin, hori bai, nire ikuspuntutik eta nire zokotik, ez da? Baina nik uste dut behar, hombre, nik inori, nik gero adinarekin ikasi duan gauza bat, eta niri etzaidela gustatzen norbait etortzen zaidanean, eta hau egin behar duzu. Eta ez, hori behar dut, nahi baldin badut, gogori baldin badut, denbora baldin badut, aukera baldin badut, eta bar, ezakit. Nik ez nioke inori erraren, zuk hau egin behar duzu, edo gizartearekin konprometitu behar duzu. Baina niri zaila egiten zen bizitzea gizartearekin nola edo ala konprometitu gabe. Natura zaintzen dugula uste duzu? Ez behar bezain bat, hori garbi dago. Nik uste dut, natura hori bai dela beharra. Ikusi, horretara bai behartuko nuke jendea, natura zaintzera. Eta, hombre, nik uste dut gaur egun jendea konzientziatuago dagoela duela zenbait urte baino natura zaindu beharraz eta ingurumena zaindu beharraz. Nik uste dut oraindik badugula zer ikasia eta zera egiteko bidea badugu alde horretatik. Hemen txoritxo batek gainera esan digu, ez? Mendia oso gustoko duzu, bai, baita ere. Bai. Beraz hori gertutik bizitzeko aukera ere baduzu. Bai, bueno, nik uste dut mendiak literaturak adina satisfakzio eman didela. Bai, eta ematen didela. Bai, nik uste... Bai, mendianetako ikaragarri da. Da, gehien maite duan espazioa. Eta gainera, aspaldi honetan, nik uste literaturari baino edo literaturak baino tira gehiago egiten didela mendiak. Baduzu mendik utxunik? Mendik utxunik? Jo, badira toki batzuk ikaragarriak. Adibidez, duela hiru urte, egin nuen gauza bat, inoiz egin nuena izan zen, zera Bixaurin mendira igo, eskiekin, eta gero, igo zera normaletik, eta gero buelta eman, hor dago, ibar bat, erraten diote, el Valle Los Arrios, holako zera batera, eta buelta guzia eskiatzen. Bakarrik gelditzen ginen, arna sartzeko, eta segitzen genuen, eta nik begiratzen nuen. Eta idutu zitzen, benetan, zera, hain momentu horretan sentitzen nuena, hain zen ederra ikusten nuen inguruan, hain sentitzen nuen nire gorputza,
jaia egaz, ez? Alako, pentsatuen, sentsazio hau, ez dakit inoiz izan dezakedan berriz. Eta egun batez zentzuli nahi nuke hori bera egitera, eta lo aldin bada semearekin. Osango, bidaiatzea gustoko duzu. Bai, bai. Ikararri, bai. Aurten... Leku askotan egon zara. Bueno, ez nahi adina lekutan, baina bueno, leku batzutan bai. Zaila da, ez? Zaila da, zaila da. Nik uste dut, zera... Nik orain damu bat izaten dut, berreta masei urte ditut. Eta pentsatzen dut, bueno, orain nik urte batzuk gelditzen zaizkidela, baina nik ere pentsatzen dut bertze bizi bat, edo bi bizi beharko nituzkela bisitatu nahi ditudan toku bisitatzeko. Nik adibidez aurten godudan, trik batean ibili nintzen Marokon, Atalasen, eta gaitu zitzen zoragarria, baina zoragarria, zoragarria, izan ziren egun batzuk ikaragarriak. Eta gustatuko litzetak Marokora itzultzea, baina badira toki batzuk ezagutu nahi nituzkenak. Duela bi urte Perun egon nintzen, egon ginen, zera familia, zera alabarekin eta maztarekin, eta gero gaina triktiki bat egin nuen. Eta Perura itzultzea ere gustatuko litzetak badirelakoz Peruko toki batzuk ezagutzen ez ditu denak. Eta ezagutzeko, Ekuador errandegate ikaragarria dela, bai kostaldea, bai mendialdea. Normalean bideak beti mendiarekin lotzen dituzu. Aspaldi honetan, bai, bueno, noizan menka, zera, zan menka, bueno, emazteak firmez jartzen nahu, eta ez egin dugu bideai bat, ba, mendiarekin zer ikusik ez duena. Nik adibidez, bueno, mendia gustatzen zait, baina hiriak, hiri handiak bereziki, hiri karagarri gustatzen zait, hiri handi, Europako hiri handi horiek, ba, azten zara paseatzen, azten zara gauzak ikusten, eta ibili, eta ibili, eta ibili, eta ibili, ez. Ba, ez dakit, Paris, edo Londres, edo Roma, Madril bera, ni Madril egitze garri gustatzen zait, Barcelona, sentsazio hori, hiri handi batek ematen dizun sentsazio hori, jendea, nik oso gustokoa dut. Hori bai, segurazki enintzateke hiri handi batean biziko. Zera, gero, lipetsatze dut, estu xamar ibiliko nintzatekela. Astuna, bai. Hori bizitzeko baina, egun guti batzutarako, hiri handi bat, lau bortze egunetarako, hiri handi bat, arrun gautza derra. Osan, ezagutzen ez duzun herrialde bat ezagutzeko aukera baduzu hor buruan? Bueno, Ekuadora aipatu dut. Nepal, ere, Nepal ez dut ezagutzen, eta gustatuko litzake. Hombre, nik nire buruari erran dioz gauza bat, ez? Bueno, ba, 8.000-ko mendi bat ikusi gabe, ez nukela hil nahi. Eta, bueno, ba, ez dakit. Ara joan behar, ez hori ikusteko. Ara ikusteko, bai. Gero, hombre, badira tokiak ezagutu nahi dituzkenak. Eskozia, ez dut ezagutzen, gustatuko litzake. Eslovakiak ere, ez dakit, edo Esloveniak ere, ara joan dako jendeak eta kontatu jatena, jo, ba, soporte. Eta askoetan ez hain ezagunak ez diren leku batzuk ez, eta zoragarria dira. Bai, zoragarria dira. Bueno, ni beti danik, bueno, Frantziara joateko, oitura hundia izan dugu beti danik. Eta beti, joaten nahi zen guztietan, beti leku berriak ezagutzen ditut. Eta, jo, bizatzen dut, eka guen. Eta hor zegoen, ezain urrun. Eta ze derra. Eta, Espainian gauza bera gertatzen zait. Egun erokotasunean, ateraldi baterako zer aukeratzen duzu mendia, ala hondartza? Ni nahiago dut mendia, baina... Baina ondartza ere gustatzen zait, Nik ondartzan niri bainatzea ikaragarri gustatzen zait. Eta itxasoan bainatzea ikaragarri gustatzen zait. Nik oso gustokoa dut. Eta gainera, eta urari ez diot inolako beldurri, urotzari ez diot inolako beldurri. Niri gustatzen zait, nik aurten hartu dudan, itxasoan hartu dudan azken bainoa, azaroaren lehenean hartu nuen... Beraz, ausarta zara horretan. Bai, bai, bai. Bueno, ni mendian ere dozein
Ibon edo edozein aintziratan edo botatzen den perehala. Hori ez da lan erresa, eh? Egi esan Karibiko urean gutxiago kostatzen zaigu bainatzea. Iria ba, niri alako urrun epelaketan ez ezkitzu dela gustatzen. Bueno, ba. Segun eta adibidez esnorkele horrelako zerbait bueno, egiteko, hombre, alako zerbait egiteko, ba, asko zere hobe urre pelago batean egitea. Iria ala herria nahiago duzu. Ez da egit, iria, nire Iruña bezalako hiri batean... Herri handi bat, eh? Ba, herri handi batean bizinez, gustura bizinez. Niri herria gustatzen zait, herren txikia gustatzen zait, asteburutarako. Asteburutarako. Asteburutarako lasaitasun, baina, bueno, ez dut baztertzen, noiz bait, alako herri batera bizitzera joatea, hori ez dut baztertzen. Baina, Iruña edo za hurbil izan da. Azken batez, bueno, familia, lagunak eta gero, bueno, noiz hamenka zinera ibatea gustatzen zait eta noiz hamenka, bueno, hiria barna edo ibiltzea bertzerik gabe. Orduan nahi hori ba, astebururako herria. Herri txikia, menditik hurbil albaldin badago be, bai. Osa, mitozalea zara, izan zara. Bueno, denak ditu gure mito txikiak, baina ez dakit, orain ez dut oso inor ez deus mitifikatzen, baina nire alderantziz nik uste dut nahiko desmitifikatzailea naizela. Eta orduan, nik beti alako garai edo pertsonaia batzuei berehala ikusten dizkiet bueno, akatsak edo ba, Ainonak ere ez ziren izan. Ez? Orduan gustatzen zait bai, bueno, mitoak, mitoen berri izatea, baina ez aldare batean edo jartzeko. Nik aldare gutxi ditut. Osongi. Bizitokiak eman dezake bizipoza, zure ustez? Bai, ongi kudeatuta. Nik ez dakit, batzutan ere pentsatzen dut bizitokiak haserretzeko motiboak ere ematen dizki. Denetarik, ez bai, denetarik, dugu. Bai. Baina, hombre, non bizi zaren, nik adibidez, hastian aipatu duguna, hiri handi batean, hiri handi batean bizitzeak ez dut uste bizipoza handirik emanen lidakenik. Batzutan ere, Nafarroan bizitzeak azenekea ematen diun. Beti nik behin baino horietan izan dut, batez ere, ez orain, ez? Baina ba, genuen gobernua izan da, eta genuen udala izan da, eta behin baino horietan benetan pentsatu izan dut, igual hemendik emigratu beharko nuke. Edo nik bederen emigratuko nuke hemendik, eta bertzetoki batera joan entake bizitzera, zera hauek eta, bueno, ez aguantatzeatik eta ja benetan leporaino naholakoz jende honetaz eta horiek hor egotea posible egiten duten jende horietaz guztietaz. Baina, bueno, baina ez dakit, hemen segitzen dugu eta behar badak gauzak aldatuko balira ere hemen segituko. Nahi, beti esaten da ez, Nafarrak nahiko burugo gorragatik ba, da. Eta, bueno, eta behar ere, bueno, ba, bizipoza ematen du norekin bizitzaren horrek bizipoza ematen dezu. Egiten dituzun lanak zerbaitetarako balio duela zera ikusteak ematen dezu bizipoza. Eta ez dakit, lagunekin zerbeza bat hartzeak ematen dizu bizipoza eta ematen dizu ez dakit, fereka bat edo lastan bat edo musu batek ematen dizu bizipoza. Bizipoza gauza haunitzek ematen dizute. Ez dakit, nik uste dut maite duzunak zu ere maite zaitula ikusteak horrek bizipoza ematen dizu. Lagun berriak egiteak bizipoza ematen dizu. Gauza eder bat ikusteak bizipoza ematen dizu. Gauza honitzek ematen dizu. Osan, gila saieta ongi egoteko leku sekreturik baduzu, hainbeste mendietan ibile eta gero, eta herri alde zagoetan. Lasai, hombre, lasai eta zera leku sekreto bat, hainbertzen leku dauden munduan, baina zera
Bueno, denbora, duela denbora, denbora gutxi, izan ginen Kantabri aldean ondartza luze, baina eta arrun jende guti. Zegun, sekulako guzkia, sekulako guraldi ona. Zori ez errexan topatzea, ez, eta ondartza oso bat, iaia guretako. Jo, egun hortan eman genuen paseboa, eta azkenean gaina bukatu nuen bainatzen. Ez duen pentsatua, baina momentuetan arropa haken du, eta botako nahi. Eta, jo, ze leku edarra, ze gustora ingurunearekin, ze gustora zure gorputzarekin, ze gustora konpainiarekin, ze gustora, ez da egit, nik alako... Ingur horrekin, eh? Ingur horrekin, eta momentu horrekin, eta momentu horretan oso... Oso gaina izaten dituzun zentzatzioak gainen dira politak eta hain dira errak ez dakit. Nio, leku hortara itzuliko nintzateke, baina segurazki hurbilagotik ere jende guti daun toki batean eta ibiltzeko tokia eta maite duzun pertsonarekin ondoan izan da eta gure gauzetaz mintzatzen edo bertzeri gabe isilik eta eskutik helduta. Hori zoragarria da. Zer liburu gomendatuko zeniguke? Zer liburu, ez dakit. Ez dakit, hainbertze liburu daude. Baina, ikusi... Zera, irakurret... Liburu... Zera... Bia nahi zarauztarrena, Etxeberria, Xabier Etxeberria eta Martin Etxeberria. Eta nola zen titulua, gizon gogorraren... Nuk erranen nuen, eta... Eta bu... izena jakin da. Bai, gizon gogorraren kezkak edo zera. Eta ez da sekulako lana, ez da maixulan bat, ez da? Baina irakurri dut azken duela bi aste edo hiru aste bukatu nuen eta oso gustora irakurri nuen eta pentsatu nuen ez dakit alako liburuek zera bueno ez dakit oharkabean edo euskera zenbat liburu daude zenbat liburu on edo benetan merezimendu handikoak eta jaia oharkabean pasatzen direnak eta bueno hori adibidez nik zerbait aditua nuen, zer liburu azpaita atera berria, duela pare bat urte edo hiru urte atea zen. Baina momentu batean han ikusi nuen, eta iba, ikusi hauen duen irakurria. Eta erosi nuen, eta arrunt entretenigarria eruditu zait, eta benetan irakurtzeko moduko liburua, bai. Osani, filmei dagokionez, zen gomendatzen diguzu? Bueno, ez dakit, filmeak ere, zer ekin ez dela. Hainbeste dira? Hainbeste dira. Netako filme bat bada behin eta berrez ikusita ere aspertzen ez nagoena. Eta da Coppolaren apokalipsis netako pelikula hori ikaragarria. Gerraren zentzugabekeria guzia eta alako zera film batean nola erakusten duen. Aparte, gero dauden agertzen diren eszenak eta eta zerak eta ikusgarritasun hori, nola nazten duen narrazio ikaragarri trinkoa, mezu ondiko narrazio bat, gero benetan pelikula bisualki ikusgarri batean. Hori ez dakit pelikula gutik lortu izan dute uztardura hori, ez da, hain ongi. Euskarari dagokionez, zer nolako evoluzioa ikusi duzu azken hamarkada guzti hauetan eta ze pauso emango dira euskararen normalizaziorako zure ustez? Nik uste dut batzuetan euskaldunok edo perspektiba galtzen dugula. Igual perspektiba edo adin pixka bat dugunok baizik izan ez dugulakoz edo oroimena oso garbi, ez dugulako. Euskaldunok, batzutan ikusten dut espektatibek. Landu izan ditugu oso ongi espektatibak. Zer nahi dugun, nora iritsi nahi dugun. Euskaldunok errane dut euskaldun euskaltzaleok. Benetan euskaltzaleok. Eta
eta ez dugu, baina gero errealitatearekin ez gara oso ongi ezkontzen. Orduan gero, dezepzioak etortzen dira pentsatzen ez genitunak. Orduan, Iruñekoa naiz, Iruñeko euskalduna naiz. Nik uste nuen, nitikitan, Iruñean, nik gorrotatzen nuen gure aitak euskara ziten zigularik kalean. Karrikan barna biltzen genuen eta aita beratze jendena intzinen. Euskaraz egiten zigulaik aitak, nik gorrotatzen nuen momentu hori. Ze, baina behartzen ninduen euskara zerantzutera, eta arrotz sentierazten ninduen Iruñean. Zergatik, nik Iruñean jaia bertze euskaldunik ez nuen lako zezagutzen. Eta zagutzen nituen bertze euskalduna gainera gure familiakoak ziren. Bai, orduan, oso arraro sentira, ni oso hori bai, nik uste dut aurra nintzelek oso bitxo arraroa sentitzen nintzen. Gero, ohartu nintzen, Iruñean, gutika euskaldun gehiago bat zirela. Baina oso jaia sekta modu, bai, zenbatuta eta oso sekta moduan ikastola izeneko toki ilun batzuetan, hori semealaba edo araiarreba gazteagoak joaten ziren alako toki ilun batzuetan eta biltzen zirenak, edo euskarazko mezak ere izaten ziren, eta orduan alako jende mota bat edo biltzen ziren alako tokitan. Jo, konparatzen baldin baduzu, denbora hori, eta konparatzen baldin baduzu gaurkoa, zatuzu, batzuk errate dutenean, ez dugu aurrera egin, gauzak ez dira moitu, nola ez dira gauzak, hau da, gaua eta eguna, egungo erak ez du deus ikustekorik, Iruñean bertan, Iruñetik mugitu gabe, edo Iruñerritik mugitu gabe, egoera asko zere hobea, baina puskaz hobea, gaina ezin daiteke konparaziorik egin. Hau da, zu hemen momentu honetan hemen egoteak, eta edo gu biok hemen momentu honetan egoteak, euskarazko elkarrizketa hau egiten, zu neska gazte bat, Iruñerrikoa, betidaniko euskalduna, hori zen, hori duela 40 urte, 50 urte jaia ezinezkoa zen Iruñean. Egonen ziren 6, 10 kasu, 20 Iruña osoan. Gaur egun 100 daude, milaka. Eta hori, telebista bat euskaraz izatea Iruñerrirako, hori duela 50 urte... Ez zen existitzen, pentsatzinea zen. Erranet zuena, ikusi, urte bat zuen buruan, egonen da alako telebista bat Iruñerrirako. Eta, bah, hori ez da egia. Orduan, alde horretatik, eman dugun aurrera pausoa, ikaragarria da, eta batzutan perspektiba hori falta zaigu. Nondik abiatu garen eta nora jatu garen. Zer gertatzen da, guk uste genuela, eta amets gehiegi behar bada, egin izan ditugula, eta uste genuen gauzak momentu batean, ez dakit zerk sinisteratze zigun, gauzak askoz ere aurrera goera manen genitula. Eta orduan, nola baitere, realitateak ere nik ustot ere geure tokian jarri gaitula. Orduan, zer gertatzen da? Mendik aurrera zer, egin duguna egiten segitu. Eta ez dugu gainera bertze atera bidea hundirik. Maiz aipatzen da, lege aldatu behar dela, ez dakiz zer, estatus legala aldatu behar dela, eta horrek ja egun batetik bertzera, goizetik arrats, batean lege aldatzeak edo bertzelako lege aldatzeak dena aldatu beharko balu bezala. Gauzak ez dira hori gertatzen. Gauzak mantxoago joaten direlako. Eta gainera, lehenbizi, estatus legal edo lege estatus berri bat ez dugu lortuko
ez dugu bakarrik euskaldunok inposatuko, euskaltzaleak inposatuko. Hau da, erdaldunekin batera beharko dugu, eta erdaldun euskaltzale ez direnekin batera beharko dugu. Eta orduan, haiekin adostu gabe, haiek gainera gehiago dira, Orduan, haiekin adostu gabe, nekez. Zera, eginen dugu, nik uste dut, estatus legalen aldetik, nekez eginen dugu hobekuntza handi handirik. Eta hortaz ohartu behar dugu, eta hortaz nik uste dut, jabetu behar dugula. Eta gero, jakin, aldaketa guztiak mantxo etorreko direla. Mantxo etorreko direla, etorri diren bezala. Eta batzutan ere, sobera tematzen garela ofizialtasunarekin, eta sobera tematzen gara gauza batzuk, nik aditzen dudela, nik euskeraz bizi nahi dut. Bai, arrontongi, zuk euskeraz bizi nahi duzu. Eta orduan nik euskeraz bizi nahi dudanez, nahi dut funtzionario guztiak euskaldunak izatea. Bale, ederki, oso ongi lehoke, funtzionario guztiak euskeraz jakitea. Baina, a ber, zuk Nafarroko gobernura edo zure herriko udalera zenbat aldiz jotzen duzu egunean, astean, hilabetean, urtean. Hau da, lehiatila hartara zenbat aldiz joaten zara? Ez dut uste egunero joaten zarenik, ez dut uste astero joaten zarenik, ez da hilabetero joaten zarenik ere. Orduan, lehiatila horretan dagonak ez dizu galarazten euskeraz ez bizitzea. Euskeraz ez bizitzea galarazten dizu frutasaltzaileak, frutasaltzaile erdaldunak, galarazten dizu, ez dakit, janari dendakoak, galarazten dizu arropa dendakoak, udaltzainak gehien bat, hau da, egunero auzokoak galerazten dizu. Nik auzokoarekin egunero mintzatzen naiz, eskaileretan topatzen naizelaik. Nien naiz funtzionario batekin egunero mintzatzen. Orduan, batzuetan tematzen gara, eta eskenik euskeraz bizi nahi dut, baina euskeraz bizitzea dizu galerazten horrek, baizik eta bueno, dagoen egoera batek. Ni merkatura joaten naizelaik plazara, ni beti saiatzen naiz behintzat euskaldunei erosten. Eta badira saltzaile pila bat euskaldunak direnak. Baina denak ez dira. Denak ez dira eta denak ez dira izanen. Eta denak, eta lege aldatuta ere 30 urteren buruan ez dira izanen. Eta legerik aldekoena izanta ere 50 urteren buruan segurazki ez dira izanen. Orduan, nik uste dut gure buruari jarri behar dizkiogula eta gure osasuna ere zaintze aldera, gure buru osasuna zaintze aldera. Jarri beharko genizkiola xede eta helburu hurbilagoak, lorgarriagoak, gero bataz ere kolperik ezartzeko. Eta gero jakitea estatusa aldatzeko hori itzartu beharko dudula eta derrigortuta gaudela itzartzera gu bezala pentsatzen ez dutenekin eta guk bezala bertzelako espektatibak dituztenekin. Eta gainera haiek gu baino gehiago direla. Ordu, beraz, lana mundia eta lana mundia beharko dugu hori konbentzitzen. Eta oraindik ez ditugu konbentzitu, gauza honitzetarako. Orduan, alde horretatik ere... Ikusiko da ez gertatzen. Ikusiko da ez gertatzen dema, alde horretatik ere badugu lana. Orduan ikusiko, ongi, gure lana zertan gure energiak, gure kemena, zertan xautu, zertan erabili, nik uste, neurtu beharko genukela arruntongi. Ze batzutan, izaten dugu, ez dakit, pareta baten kontra buruarekin gaine eta kaskori jarri gabe zera jotzen, nik uste dut oso ituak gaudela eta azkenean buruko mina baizik ez zer duelitzen. Bueno, ikusiko gu, ea zegertatzen den. Dai. Bukatzeko, zoriontsu izateko errezetaren bat badaukazu?
Zoriontsua izateko errezetak zera ematen ez naiz hasiko, baina nik uste dut eta ez dut praktikatzen, batzetan, baina nik uste dut momentua bizi behar, momentua bizitzea. Momentua bizitzea oso importantea dela. Jakitea, zenbat aldiz gertatzen den zera gertatzen zaigun, ez, bizian, eta gainera baita politikan eta baita gizarte mailan ere une gozoak bizi zarela, une gozoak bizitzea, alegia, une gozoak bizitzen ari zarela jakin gabe. Hori gertatzen da, eh? Hori gertatzen da. Eta zergatik momentu horretan behar bada espektatiba handiagoak dituzulako. Eta orduan, momentu hortan ari zara, egon ninteke hobeki. Eta ez, orduan momentu horretan ez diozu behar... Garrantzirik ematen. Bai, garrantzirik ematen edo behar adina zuku ateratzen momentu horri. Nik ustot, zaila da, Zaila, nik ustot espektatibek batzutan galerazten digula tranquilago eta ez dakit, eta bozkario handiagoz edo bizitzea. Espektatibekin kasu egon behar da. Osani. Bueno, ingerua plazer bat, mi esker xala telebistan izateagatik, ongi izan, eta mi esker, hemen emandako denbora guztiagatik. Ez da zeren, eta bueno, mi esker zuen. Mi esker. Azpilagaina Iturrama eta Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin egiten du muga. Ikerketen arabera, Aizpiltze toponimoaren aldaeratik letorke. Egun desagertuta dagoen herri hau Galarreko eskirotzeko lurretan zegoen. Hiriburarekiko mugan edo akaso Iruñan bertan gaur egun Donapea deritzon lekuan, Eskirotz eta Kordobilatik hurbil. Kokapen horretantxe egon gabe ere auzo berri bati Azpilagaina izena eman zitzaion, Jimeno Jurioren arabera auzoa eraikitzen lekuaren benetako izena Obiagaina zen. Ikastetxe publikoa osasun zentroa eta Fiteroko San Raimundo Eliza dauzka auzoak bi parte ditu, bata auzoaren erdialdean eta bestea hegoaldean. Horrez gain, eraikinen arteko lorategiak daude. Azpilagaina Iruñako auzoa da, Iturrama eta Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin egiten du muga. Ikerketen arabera, Aizpiltze toponimoaren aldaeratik letorke. Egun desagertuta dagoen herri hau, Galarreko eskirotzeko lurretan zegoen. Hiriburuarekiko mugan edo akaso Iruñan bertan gaur egun Donapea deritzon lekuan. Eskirotz eta Kordobilatik hurbil. Kokapen horretantxe egon gabe ere auzo berri bati Azpilagaina izena eman zitzaion, Jimeno Jurioren arabera auzoa eraiki zen lekuaren benetako izena Obiagaina zen. Ikastetxe publikoa, osasun zentroa eta Fiteroko San Raimundo Eliza dauzka Azpilagainak, auzoak bi parke ditu, bata auzoaren erdialdean eta bestea hegoaldean. Horrez gain, eraikinen arteko lorategiak daude. Begoña Azpirotz naiz, Azpilagainako kultur koordinadako kidea eta Gartxot erraldoien konparsako partaidea baitare. Ni Asier Erbiti naiz, auzoko joaldunen taldekoa eta kultur koordinadora barrukoa ere. Dai. Kaixo, mentxe gaude Azpilagainan daukagun eskola bakarraren aurrean, British eredukoa da, gaztelera eta erdera. Beraz, hemen auzoko umeek ez dut aukera euskeraz ikasteko, eta alternatiba dira Rosadian, aurre eskola edo gero DBH behin adina beteta Iturraman. Kaixo, Turrillas parkean gaude,
Hau da auzoko parkerik ezagunena eta bueno, jende gehiena biltzen den parkeare bai. Hemen biltzen gara zenbait ekitaldi ospatzeko, adibidez txupinazoa eguraldia laguntzen duen aldiero hemen ospatzen dugu. Eta bueno, bestalde harri hau komentatu nahi dugu ez dela kasualitatez, ez dagoela hemen kasualitatez jarrita, Asierrek kontatuko dizue historioa. Azpilagaina auzoaren izena berez dator aitzpen gainean izan zitekeen aitzpen gainean egin zerako auzoa edo bazegolako herri bat olako izena zuela eta geroztik izena joan da moldatzen aitzpe ez dakiz zer beste eta azkenean pues Azpilagaina geratu zitzaion urteen pasa urteak aurrera joanala edo ez dakiz zer azkenean horrela geratu zen auzoaren izena. Bueno, Turrillasen izena eta plaka honen esplikazioa dator, bueno, auzontako kale guzik musikoen izena dituzte. Eta kaso honetan Turrillas ba Pamplonesa bandako zuzendaria izan zen urte askotan eta gero gaina ba Iruñeko peña askotako himnoak edo kantak ere berak asmatu zituen. Bueno, hau da Luis Morondo kalea. Hemen esan genezake hau izanen zela auzoan bizi gehien daukan kalea edo kale zentrala. Badugu eliza, badugu auzoko lokala, badugoan ere okindegi bat auzoan nahiko famatua dena. Denda gehieneak ere hemen daude. Ta gero urtean zehar egiten ditugun ekintzetan zehar eta pues lokala hemen daukagunez nabaritzen da bizi gehien dagoela eta jende gehien elkartzen dela hemen, ez? Bai. Esan daiteke. Bueno, txoko hau nahiko berezie da guretzat. Hemen eguraldi ona denean elkartzen dira gure atxunamonak, auzoko adineko jendea, gure xarrak esan dezagun. Leku bildua da, banku asko daude hemen eserita egoteko, eta hemen biltzen zaizkigu bere, da hemen pasatzen dituzte bere ratoa gure xarrak, kontu kontari eta elkarrikusiz. Bueno, eta inguru hau guretzat oso berezia da baitare, gaina urtean behin oso leku magikoa bihurtzen delako. Gabonetan, eguarri bezperan, olentzer hori ongietorria hemen egiten diogulako. Handik etortzen da, gaua sartzen denean, eta hemen egoten gara esperoan, ba, gure dantzari, zanpan joaldunekin, eta prestatzen dugun guziarekin ongietorria emateko. Bueno, hemen txegaude auzo lokalaren aurrean, auzoko bizilagunen artean gestionatutako lokala da, diru laguntzekin aurrera ateratzen duguna, eta hemen gordetzen dugu konpartxen materiala, zanpantzarren material guztia, jaietarako infrastruktura, azkenean pixko bat hori, auzoko elkarpuntu bat edo izanen litzaken lokala. Bai, elkartea 2008an sortu zen. Ja garai hartan auzo elkarteak antolatzen zituen hemen auzoko pestak, da Olentzeroare bai. Baino gure seme-alabak 18 bat urte bete zituztenean, berak ere hasi ziren beren erreindibikazioak egiten, beste pesta mota bat antolatu nahi zuten, bai, euskaldunek... Ikusi genuen ez, gu jai eredu desberdin bat nahi genuela, auzoan ordura arte bizilagunen elkartea edo zelako batek be antolatzen zuen, eta ikusi genuen modu batean zela guk nahi genuen edo guk eskatzen genituen jai eredua. Eta horregatik pues, sartu ginen pixko bat hori guk sortu nahian edo guk aldatu nahian jai eredua. Herrikoiagoak, gure kultura gehiago landu edo respetatzen zutena. Parekideak, hori azken finean ez. Beste eredu bat.
Bai, da momentu hortan auzo elkarteak erabaki zuen pestan antolak eta hori gazteen esku uztea. Eta hortxe abiatu zen orduan eta sortu zen jai batzordea, gazte talde bizkor bat eta gero guraso batzuk hor tarten sartu ginenak pixka bat launtzeko asmoan. Hori da. Jai batzordea martxan jartzea ezen hainbeste kosta. Hasiera hartan lau bat bost bilera inen ginutzen estatutua eta pixkoate forma eman arte, karguak izendatu arte eta hola, baina bueno, tramitea izan zen, ezen alako aintzaila izan. Egitazko arazoa sortu zitzaigun, gero bilerak eta egiten hasi ginenean, ez geneukean non elkartu. Orduan, bueno, auzo elkarteak txoko bat prestatu zigun elkartzeko moduan eta han hasi ginen. Baina gero handik atera eta jubilatuen auzora pasatu behar izan genuen leku arazoa genuelako, ze martxan hasi eta belaxe pestaketa antolatzekoan hasi ginen infraestruktura izaten. Bai pestak antolatzeko, bai gero zezentxoak ere egin genituen, erraldoi txikiak ere denbo laburrean aurrera atera genituen, eta hori dena eukitzeko lekurik ez zegoen. Azken finean, zerotik aste bat izan zen eta arazorik handiena hori izan zen. Ez, lokal bat edo elkartzeko toki bat eukitzean, on infrastruktura guztia gorde edo materiala gorde edo dena delakoa. Ta azkenean, ba, planteatu behar izan genuen gure lokal bat eta gu gestionatzeko moduko lokal bat sortzea. Ez genuen inolako diru laguntzarik eta bueno, auzoan zabaldu genuen gure beharra eta azkenean ba, auzokide mordoska preste zeuden diru laguntza txiki bat hilabetero emateko eta hoien laguntzarekin hemen orain gauden lokala iriki genuen eta hortxe hasi ginen martxan. Hasiera batean, zerotik hasi ginean, pues, antolatzen genituen ekitaldiak edo oinarritzen ziren auzoko festetan eta Olentzoro egunean. Gero edo urteak aurrera joan ahala eta infrastruktura gehiago edo... Ba, eta esperientzia. Edo esperientzia lortzearekin batera ere, auzokien laguntza, indar gehiago hartzearekin, pues, joan gara ekitaldi gehiago aurrera ateratzen, ez? Santage da... Prestatzen ditugu inauteriak, egin ditugu lokalean liburuen aurkezpenak, hitzaldiak, eta azkenean pues, auzoko eguna ere duela gutxi eduki dugula, azken finean pues, hori, geroz eta ekitaldi gehiago. Elkartearen ekitaldiak aurrera ateratzeko orduan, ekonomikoki ateratzen ditugun laguntzak edo, gehien bat izaten da, auzoko komertzioari esker, ateratzen dugun dirua, oso ongi portatzen direla, por zerto. Bai, beti oso erantzun ona izaten dugu. Udaletxearen subentzioak eta batez ere auzotan ateratzen dugun diruarekin. Hori horiek izaten dira gure iturriak, gure diru. Da gero pestetan txozna bat montatzen dugu eta hor ere hortik jasotzen dugu diru kopuru indartsua, gero urtean zehar besten baite gauza aurrera ateratzeko. Bueno, gero urte hauetan zehar gure taldea pos, evoluzionatzen joan da. Hasiera batean jai batzordea bakarra zena, orain esan dezakegu kultur koordinadora baten partaidea garela, talde berriak sortzen joan dira, esan genezake, bueno, gu sortu aurretik auzo elkartea ja ari zen lanean, gero jai batzorde bezala martxan jarri ginen, erraldoi taldea, gartxo taldearen martxan jarri zen, gero gazte mugimendua mugimendu bezala baita ere sortu zen, joaldun taldea, gero bada beste talde bat baita ere gu hasi aurretik isilean, baino hemen auzoan hemen eta Arrosabian lanean fuerte ari zena, Joar
gazte elkartea. Hauek txikien derechoak edo zaintzen aritzen dira eta prebentzio lanetan eta oso lan garrantzitsua egin dute urte hauetan zehar eta hoiek ere hemen daude koordinadora barruan eta gero emakume talde bat baitare eskuekin izenekoa sortu berria. Gazteon presentzia talde kulturalean agian nola egoten diren bileretan eta gauzak aurrera ateratzen diren momentutan ez da oso handia, baina ez da oso handia. Errepresentazio bat etortzen da, ez da gehiengoa, baina etortzen da, baina bai esan behar dela lan egin behar den momentuetan, bai auzoan txosna montatu behar direnean, bai Olentzure egunean edo zer gauzak egin behar denean, bai gazteon erantzuna nahiko positiva da, nahiko ona, nahiko dela, esan genezake bai. Bueno, gaurko egunean gure proiektorik garrantzitsuena edo indartsuena lokal berri bat lortzea izanen litzake. Ze hau hartu genuenean, haundia iduritzen bazitzaigun ere, azkenean 60 metro kuadratu dira, aktibitate asko antolatzen joan gera, auzokideen eskaerei erantzunez, eta aspaldi ja txikitu, osea txikigia gelditu zitzaigun, osea astelentik ostiralera egunero aktibitateak daude, erraldoiek bueno, hemen ensaiatzen dute gune txiki honetan, baino erraldoiak erabili gabe alturak ez duelako ematen. Orduan pausoak eta koreografiak eta aldituen bezala hemen ere ikasten dituzte eta gero erraldoiak hartu eta kale gorrira atera behar izaten dute negu bizian eta motiko neska mutil koskorra gainera, adin gutxiko umea. Hori astelen da asteazkenetan. Aste artetan emakume taldea elkartzen da bere eskulanak eta bere proiektuak aurrera ateratzeko. Gero ostegunetan dantzak ikastera etortzen gara pues talde handi bat hiru txandaten edo ari behar izaten dugu ez garelako kabitzen eta 50 bat lagun elkartzen gara dantzak ikasten eta gero ostiraletan gazte mugimendua mugimenduaren bilerak bai gaztean problematika edo gaur egun hori zera, arazoak edo aztertu eta nola aldatu daitekeen jakiteko. Badira gero beste ekitaldi asko, hemendik kanpo ospatu edo antolatu behar izaten dituzuenak, ez? Gazteek gehien bat, zinema... Bai, udako zinema, udan uztailetik abuztura, joan behar izaten dugu Arrosadiara, hemen hau txikia geratzen zaigulako, eta hainbeste jende ez dugu non proiektorean non jarri, kurso batzuk hori da. Ordenagailua, Photoshopa eta ongi manejatzeko kursioak ere bai. Azkenean informatika sukaldaritza kursoren bat ere egiten duten. Baina hori dena hemendik kanpo egin behar izaten da ez garelako gabitzen. Eta aurten uste dut ez dugula antolatzerik izanen joan deneko urtean eta aurrekoan antolatu zen txikientzat tailer bat erraldoi txikiak egiteko. Eskulanak, buruak eta egiten zituzten eta gero erraldoiak ere egiten zituzten. Eta aurten leku faltagatik seguraski ez dugu antolatuko. Ze gauz bat egiteko beste bat egin gabe utzi behar da. Auzo barnean zer hobetu genezaken edo zer dugun indartzeko gauza edo izan nintzak igual jendearen parteidetza areagotzea edo jendeari zerbait eskatu ez. Azken finean beti berdinak ibiltzea gauzak egiten eta prestatzen pues jendea erretzen du. Eta gero igual ere auzo sentimendua ere indartu nahiko genuke ez eta hortarako ikusten dugu beharrezkoa elkarpuntu bat. Ze azken finean jendea ez bada elkartzen eta ez badugu elkar ezagutzen ez dago auzo sentimendu hori
Lantzerik edo indartzerik. Bai. Ta azkenean hori lortzen ez badugu, ikusten dugu auzoko kolektiboak hiltzearen arriskua edo. Bai, zorian egon daitezkela, bai. Hori da. Gure ustez zer eman diogun auzoari? Ba, azkenean talde kultural bat sortzearekin, ez? Giro edo ambiente desberdinetako jendea elkar ezagutzea, elkar lan egitea eta horrek sortu du pues bizi auzoan dinamismoa ematen dio auzoari eta azken finean pixko bat hori, ez? Elkar ezagutzea. Da zer eman nahi diogun? Ba, asteko eta garrantzitsuena guretzan momentu honetan udalari eskatzen diogun lokal bat gure beharrei erantzungo liokeen lokala eta bide horretatik ba, auzokideek eskatzen dizkiguten beharrei erantzuna eta denon artean auzoa bizirik eta txutik mantentzeko indarra. Auzokidea bazara eta ez bazara, edo zein proposamen egin nahi baduzu, edo ezagutu, etorri nahi baduzu gure txoko hau ezagutzea eta gurekin egotea, edo zein aportazio jarri gurekin kontaktoan. Gurekin elkartzeko, hemen gaude Luis Morondo kalean, korreoa gure helbidea azpilagaina@hotmail.com edo Facebook eta Twitterren koordinadora azpilagaina bilatuz gero hortxe aurkituko gaituzu. Bueno, eta gonbidapen bat, bai konparsa, erraldoi konparsa txikian, edo handian, edo joaldunen taldean, edo dantza ikasten, edo zingauzetan parte hartu nahi baduzue, ongi etorriak izango zarete. Ta sarean aurkitu nahi bagaituzu, azpilagaina@hotmail.com da gure helbidea, edo Facebook eta Twitterren Azpilagaina koordinadora kulturala bezala. Azpilagaina, 80garrengo hamarkadan sortutako auzo bat dugu, muga egiten du alde batetik Zaragoza etorbidearekin, Arrosadiarekin eta goiko zatian Iturrama eta Bejeras auzoarekin. Biztanleko purua 7600-era iristen da eta adin media edo bi franjetan edo banatzen da 20 eta 29 urteren artean eta 50 eta 60 urteren artean. Bueno, gero esan beharra dago, kultur erreibindikazioak alde batera utziz, urbanistikoki gure auzoa ba, zahartzen ari dela edo bueno, ez dugula zainketarik ikusten aspaldi honetan, gero inguru guzia errepidea da eta azken finean ba, hemen isladatuta bezala geratu gara eta batez ere azken urtetan egin dituzten obrak edo errepidei dagokienez azkenean erronda Zaragoza etorbidearekin lotzen duen errepide batzuk egin dituzte zeinetan pues gure auzoko kale txikiak edo iratu diren pixko bat itxita edo islatuta bezala. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.